esan du politika zalea naizela, uste dut hori nire webgunean jartzen duela, ezta? Bai, bai, bai. Bai. Hala jarri nuen eta hala da, baina esaten dena a mi pesar politika zalea, ez? Osea, ni berez, herri normalizatu batean biziko banintz, uste dut ez nukela behar bada politika gehiegi segituko. Ez naiz politologa bat edo ez zait hainbesteraino gustatzen, baina egia da kezkatzen nauela. Kezkatzen hau euskara, kezkatzen hau herriak, kezkatzen hau nere buruak, euskaldun bezala, ze azkenean herriaren askatasuna nahi duzunean, nahi duzu zuregatik. Nik ez dut nazioa nigandik aparte bezalako zerbaiten gisa irudikatzen. Nazioa ni naiz, eta nazioa zapaldua baldin badago, ni zapaldua nago, ez? Eta nire psikologiak ezin du ongi funtzionatu, horrela egon da, kolonizatuta gaudelako, oprimituta gaudelako, eta bar, ez? Eta orduan, bueno, politika zalea zentzu horretan. Argiako kolaborazioaren data etortzen denean, egia da, bueno, orain kontatuko dizu pixka bat zertaz hitz egiten artikuluek, ze bat dira sailak eta bar, baina egia da, data etortzen denean, hautatu behar izaten dut. Bueno, azken hilabete honetan, ezaki, ze bizipen izan ditut, ze irakurgai, ze liburu irakurri dut, edo ezakinik, ze burutazio, ze gauza, eta ni persona normal bat bezala, gauza askori behiratzen diot, baina azkenean nagusitzen da beti, edo askotan, edo bai, heziketak asko kezkatzen hau, eta bestalde eta nagusiki, herriaren egoerak, ez? Eta orduan, kezka guzti horien artean eta bizipen guzti horien artean beti, baliatu nahi izaten dut herriarako aukera hori, pixka bat herriaz hitz egiteko, ez? Inarrosteko pixka bat, herria, bueno, orduan, gehienak euskal politikari buruzkoak dira, eta gero aipatuko dut pixka bat euskal politikan ze konzeptu nahi izate ditudan nagusiki argitu edo transmititu, zirkulazioan jarri, zenbat nahasmen iruditzen zaidan dagoela, askotan erabiltzen ditugun kontzeptu askorekin, eta hoiek zirkulazioan jarri nahi izate ditut, gero aipatuko ditut. Gero badaude heziketari buruzkoak, alegia edozeinen heziketari buruz mintzatzen direnak, hau da, Alemaniako haurrentzako pedagogiaz, edo euskaldunentzako, edo heziketaz, pedagogiaz, neurosiaz, eta horiek balio dute denentzat. Gero badaude artikulu batzuk non tratatzen duten bai herriaren egoerak eta euskarak, beraz, eta bai heziketak bat egite duten tokiari buruz, nolabait, ze azkenean ni euskara irakaslea naiz ikastetxe batean, eta han ohartzen naiz zenbateraino ari den galtzen ikasleen, gaztetxoen nazia txikimendua, hizkuntza txikimendua, gaitasuna, nik uste dut hori gure involuzioaren sintoma oso dramatikoa izaten ari dela. Oso ikusgarria eta gainera urte gutxitan. Beti kostatu izan zaie ikaslei euskeraz egitea, Iruin herri batean, zergatik egingo dut euskeraz? Gero tratatuko dut gai hori, ez? Baina orain pixka bat lotxagabetu dira gehiago, ez dakit nola esan, ez? Ez dute lotxarik edo, bueno, hor badago jauzi bat iruditzen zait, baina azkenen gazteek edo aurrek egiten dutena, bereziki gazteek egiten dutena, beti da guk, egiten dugunaren ispilu lana egiten dute, ez? Beti esaten dut, nerabek egiten dutena askotan iruditzen zaigula halako monstruosidade bat, ez? Pixkat itxus ikusten ditugu, ez ezakita purtzaile, ez ditugu lertzen, beren formetan, eta bar, baina beti da ispilua da monstru hori, izatekotan monstru, ulertu idazue, ari naiz pixka bat simbolikotik, baina gutaz hitz egiten du monstru horrek, ez? Nola baita esan, guk produzitu dugu, onerako eta txarrerako, eta hortan ere bai, orduan, bueno, horretaz ere badaude artikuluak non hitz egiten dudan ere bai, askatasuna eta mugaren arteko dialektika famatu eta zai horretaz. Zergatik, artikulu asko eta asko sortu dira, itzaliak eta eman izan ditudanean gurasoei, hezitzaileei eta bar, gai oso agerikoa eta oso beti agertzen dena, beti zen edo izan da askotan, nola egin aurrek euskaraz egin dezaten, edo gaztek euskaraz egin dezaten, baina beraien askatasuna mugatu gabe beren hizkuntza hautua, eta sartzen gara hor sekulako nahasmenduan oro har dagoena heziketan, heziketa librearen kontzeptupean, baina nagusiki eta guri orain dagokigun gai honetaz, oso nabarmena gertatzen dena, ez? Osea, nahi dugu euskaraz egin dezaten, baina espainola edo frantsesa txarra dela esan gabe, edo guk ez dugula nahi, ez dugula maite, edo herri honetan ez dugula holakorik nahi, esan nahi dut. Eta, baina euskaraz egin behar dute, zergatik egingo dute euskaraz, ez? Erderaz txarra. Hobeki egite dut erderaz. Prestigioa duen guztiak erderaz egiten du.
berriro diot, Iruña herri batean edo Lapurdi batean nahi ez, ni bizi izan naiz 7 urtez Baionan. Zergatik egingo dute euskeraz? Norbaitek esango dit, ez? Baina pixkat hor ere erori gara eta bueno, badaude hor artikulu asko ere horretaz. Zer dute guztiek aman komunean artikulu guztiek? Bueno, nik idatziak direla, nire kezak direla, nire estiloan idatzita, nahiko estilo provokatzailea eta zerikatzailea dut, ez naiz bereziki konplazientea, ez zait gustatzen, esan nahi dut. Izango dira gustagarriak edo ez, baina nire egiak dira, ez? Eta gustatzen zait gauzen edo arazoen sintomen erroetara joatea, ez gelditzea azalean, gustatzen zait radikaltasun hori eta horren estiloa da batzutan, bueno, ez bereziki hori, lehenago ere esan dut bezala konplazientea, ez? Ez dute errez bilatzen oniritzia. Gustatzen zait naturalizatuak ditugun egia horiek, bai euskal politikaren gaian, zer esanik ez heziketaren gaian, psikologiaren gaian, eta bar, pixkat hori dena kuestionatzea, ez? Ze azkenean errealitatea ikusten dugu modu batean, baina oso modu estereotipatuan, oro har, dena, ez? Ezakit, aurrek zergatik joan behar dute eskolara. Bueno, igual joan beharko dute, baina zergatik, darbagaz dute zergan joan. Ezakit, ez baldin badugu aukera hori irudikatu ere egiten, gure heziketa berritzeko aukera izango da txikiagoa, ez? Ze, nolabait esan, aurreiritzi bezala daukagu, eskolara joan behar dutela, ez? Eta horren, izatekotan ingo dugu nola eskola berritzen dugun, baina igual joan behar dugu areago eta pentsatu, behar bada aurrek ez dutela zertan eskolara joan. Eta horrela behar bada, eskola mantentzen badugu ere, joango gara areago eskola horren nolakotasunaren diseinuan, ez? Adibidez, ez? Zer esanik ez, zer den autodeterminazio eskubidea, zer den imperialismoa, zer den euskerari gertatzen zaiona, hizkuntzak nazionalak direla edo ez. Esan nahi dut, badira gauza batzuk, nik uste dut, kuestionatu beharra dagoena, ez hainbeste joateko muturrera eta hor gelditzeko, baizik eta hain zuzen ere gauza hoien aplikazioa edo eraldaketa edo pixka bat izan dadin benetan erradikala da, benetan alik eta eraginkorrena, ez nolabait esan. Orduan, badute estilo hori, gero, bueno, badira adiaznik iritzigile asko segitzen ditut, gustatzen zaidalako nola idazten duten, eta ez dakit Karmele Jaio edo Katixa Agirre irakurtzen ditut beraien kolumnak askotan, eta esatu ze ongi idatzita dauden, ez? Nereak ez dira zentzu horretan, hau da, ez dira literarioak, ez daukate pretentsio estetiko bat, esateko, nola borobildu du, ez da hori. Nire artikuloak dira lezio txikiak, izango dira, bueno, batentzat, hori, jasotzeko modukoak, hau da, norbaiti oihartzun egingo dio, beste bati ez dio oihartzun egingo, baina daukatena da edukia nagusik. Ni daukat ideia bat, eta nahi dut ideia hori transmititu, eta hori bai, ahalik eta garbien, argien, eta ulergarrien. Hori da nire pretentsioa. Baina ez daude, ez dira artikulola esateko, ze, inork ez du esango ze zutabegile ona den emakume hau. Ez da, beharrik ere, bai. Hor dagoena da ideologia. Heziketari buruzko ideologia badago, eta Euskal Herriaren askapena bilatzen duen ideologia baten leziotsuak daude, ez? Berriro diot, ez dut inondik ere katedra ezarri nahi, ez naiz, lehenago ere geroago ere esango dudan bezala, ari bezala ere askatasuna dago, eta horren ni askatasunaren maitalea baldin banaiz, ez gustatzen inori esatea zer egin behar duen, zer den, hori bai, ni zintzoa naiz nire buruarekin, eta niretzat egia dena transmititzen dut, nire egia baliz bezala, eta iruditzen zait, izan daitekela beste batentzat ere, nire egoera berean sentitzen baldin bada, edo nire arazo bera baldin badu, horrek egiten aliola oihartzu, baina hor, errezeta gutxi dago, horren ez zait gustatzen, baina nire egia transmititzen dut, niri gustatzen zaidan, intensidade horrekin, ez? Askatasuna aipatu dut eta horregatik, zapalduen pedagogia jarri nuen izenburu nagusi bezala Paulo Freireri keinu hori egiteagatik, pedagogia hitza agertzea nahi nuelako eta zapaldu hitza ere agertzea nahi nuelako, baina gero garbi neukan askatasuna zela aria, artikulu guztien aria askatasunaren bilaketa bat dela, alik eta muturrerakoena, nolabait esan, eta orduan libre hitza agertu behar zela iruditzen zitzaidan, zergatik hori. Denetan dago askatasunaren pretentsio bat. Bai, libre izatea izateko baldintza delako. Azkenean, hausnarketa asko eta askoren ondoren, iritsi naiz pentsatzera, askatasuna askotan ez, hori ze harreman izan behar du
ondorioarekin, mugarekin, ezakit, arauarekin, bueno, horretan guztian galdu egiten gara, eta nik bilatu dut niretzat balio duen definizio bat, eta da, askatasuna da izan ahal izatea. Izan ahal izateko bezain beste askatasuna baldin baduzu, alegia zure realitatea konfiguratzen duten mugek, ondorioek, arauek eta baimentzen baldin badute, ahalbidetzen baldin badute, edo ez baldin badute eragozten, zu zeu izan ahal izatea, bai? Persona bezala, zure identitatean, zure adinean eta bar, gainerakoa berdin da. Beti egongo da muga bat, hilere egingo gara, ez? Eta arauak zesanik ez, jarri behar dira, komunitatean bizi baldin bagara, ez? Baina beti ere, baldin eta ni konfigurazio horretan libre izan ahal baldin banaiz, ez? Bueno, askatasun hori aplikatu daiteke esparru askotan, eta hasten naiz, nolabait esan, nolakoa izan beharko litzateken aurren heziketa ulertuta familian eta eskolan eta herrian eta komunitatean haurrak hasi ahal izan daitezen ahalik eta libreen, hau da, ahalik eta beraienen, ez? Ze libre ez izatea da, ezin direla haur izan. Nik uste dut gaurko gure munduan, eta behar bada beste mundu batzutan ere bai, ez? Nahiz ari igual gure mundua dela haurrentzako egon daiteken okerrena, ze hemen behintzat behar fisikoak aseta dituzte, eta igual beste toki batzutan ez, eta bar. Baina gure munduan orain haur izatea oso gauza konplikatua da, ez? Osea, haurren eskubideak asko urratzen dira, eta gainera inork ez dizkie aitortzen, ez? Edo aitortzen zaizkie, baina ez, nolabait esan. Orduan, haur izatea adinaren aldetik, eta gainera personita hori izan ahal izatea Iker edo Ane edo Iñaki edo Josune, osea, esan bere identitate partikularrean, konplikatua da, ez? Hor badaude artikulu asko pixka bat, lehenago ere Belenek esan du, neuroziaren prebentzioan eta aditu ez dakit, baina, bueno, hor formatua naiz, eta, bueno, nola egin haurrak ez daitezen garatu gu bezain neurotiko, ez? Gizarte neurotikoa gara, gizarte, bueno, gaixo bat gara, nik uste dut hor ez dugula dudarik, gizarte bezala behintzat, gero norbanakoa, izango da sanoagoa edo ez, saiatzen gara izaten ahalik eta sanoenak, ahalik eta zoriontsuenak, baina hala ere ez dugu beti asmatzen, ez? Eta orain guk reproduzitu egiten dugu modelo hori, eta horrak, azkenean zer da sozializazioa? Gizarte konkretu baterako integrazioa, orain gure gizartea kuestionatu gabe neurotikoa baldin bada, eta ez baldin badugu kuestionatzen zertan den neurosi hori, egiten duguna da, begira, umetxoak, hau da gure gizartea, eta bide hau egin behar duzuen gizarteratzeko. Hori da heziketa, hori da eskola, hori da familia, ez? Baina bide hori kuestionatu gabe egiten baldin badugu, neurosira doaz, gu bezala, ez? Orduan, bueno, hor badaude nahiko artikulu zirikatzaileak, horri buruz. Uste dut heziketaren izenean gauza itsusi asko egiten direla, iruditzen zait, onak ere bai, jakina, baina umeentzat onartu ditugu gauza batzuk, beste komunitate batzuentzat behin ere onartuko ez genituzkenak, ez? Adibidez, zergatik onartu ditugu umeentzat, sistematikoki eta gainera ustez eta haien hobe beharrez, hezitzaile figura. Gu gure bizitzan, nahiko ez genukeenean, hezitzaile bat ondoan eukitzea, ez? Edo bai? Tarteka bai, oso nekatuta gaudenean, eta norbait izendatu baldin badugu benetan maite gaituela, eta konfiantza eman diogu, eta, bueno, kasu horretan, maitia, bai, zuk esan zer egin behar dudan gaur, denbora guztian, bale? Eta nola, eta zer dagoen ongi, eta zer dagoen gaizki, ze ongi, ja. Hori egun batean onartu daiteke, baina sistematikoki zure bizitzan norbaitek esatea, ez, hau egin behar duzu horrela, eta orain, eta ez gero, eta bai, eta onaino, eta honekin, eta ez bestearekin, eta zer ateratzen zaizue hori entzun da? Ez da? Bai, deno dakigu gure gurasoek, adibidez, nerabe ginenean, arrazoi zutela denean, baietz? Behin pasata badakigu. Amak esaten zidan hori ez egiteko, eta ze arrazoi zuen, ja, baina kasurik ez genion egiten zergatik, guk ikasi behar genuelako, en fin. Baina hori adibidez, umeentzat, onartu dugu, naturalizatu dugu, instituzionalizatu dugu, eta figura hori bakarrik existitzen da umeentzat, eta gizarteratu behar diren delinkuenteentzat pixkat, ez? Edukadorearen figura, non bestela ez da existitzen, ez? Nik dakidala. Edo bai? Bale, badakit, hezitzaile kontzeptuaren atzean ere egon daitekela bide lagunarena, osea, esan dut,
hor sartu gitezke, eta ez da gaur egungo gaia hori justu bakarrik tratatzea, Baina, iruditzen zait, umeentzat onartu ditugula gauza asko, guretzat ez genituzkenak hain errez onartuko. Bai, askotan, heziketa harremanak dira oso manipulatzaileak, naiz eta pixkat ezkutatuta dagoen kontu hori. Ez? Dago manipulazio bat, hau da, onartzen dugu haurrak ez direla onargarriak bere horretan. Eta orduan, edukatu behar ditugula, bai, gure esku ezker guztiarekin, da gure maitasun guztiarekin, baina edukatu behar ditugu presentable izateko eta gizarteratu ahal izateko. Bai, ze bestela zer gertatuko litzateken, basak izango ziren, osaki zer gertatuko zen, ez dara. Orduan, hori pixka bat konzeptu bezala, eta badakit 1000 ñabardura egon daitezkela, eta 1000 hertz nahi duzuena, baina konzeptu bezala pixkat itxusia da. Ez? Norbaitekin harremantzea, jakinda zu ari zarela persona hori bideratzen. Bai, etengabe gainera. Eta gainera, baimena eman dizute. Ez, aurrek ez, eman dizute beste norbaitek. Bueno, pixka bat horretaz iruditzen zait, hortaz hausnarketa egin beharra dugula, eta horregatik de artikulu batzuk izena dutena antipedagogiaz, bai? Zergatik, pedagogia, pedagogiak ere oso izen ona du, baina azkenean ez baldin badugu berriro ere askatasuna ekarriko dut, mai gainera, baina ez baldin badugu jartzen umeen askatasuna erdigunean erabakitzeko beraien bizitzarekin zer egin nahi duten, zer bilakatu nahi duten, ze doai duten, horrekin konektatzeko, eta beren bizitzaren egile bilakatzeko, hori ez baldin badugu erdigunean jartzen, gainerako guztia dago pixka bat, bai? Ez alda pedagogia ulertzeko modu bat esatea. Bale, autoritarismoa itxusia da, bai, hor, egotea persona bat, heldua beti, noski. Esaten duena, hemen hau egiten dugu horrela, nik esaten dudalako, eta gainera violentziaren mehatxupean, hori oso gauza itxusia da, eta hala da. Baina, ez alda antzekoa esatea, egin bat duzu nik esaten dudana, baina, engoizut polita. Osea, mira polita, mira ze polita den hau. Ez, utzi hori egitari, turrin, ez alda antzekoa, diot, Karo, eraginkorragoa, ez? Ni banuen lagun bat Lapurdin, goratzen naiz berak gomentatu zizkidala bere garaian Pedro Olivoren liburuak, aspaldi ez dute bere izena aipatu ere egiten, eta horregatik ez, orain zalantzain dut hola ote zuen izena, baina baditu liburu interesgarri batzuk, El educador mercenario, eta, interesgarriak pixkat horretaz guztiaz aritzeko, eta baina goratzen naiz Lapurdiko lagun honek behin esan zidala. Bai, hau irakurri behar duzu, inoiz, hori eskolari buruz irakurri dudan autorerik onena, eta bar. Eta haren esperientzian zegoen, bera sehaskan ari zen lanean, eta bera zen oso apurtzailea eskolarekiko, eta eskola instituzioarekiko, eta bar, eta berak esaten zuen, karo, ni sehaskan nintzen, el majo, ez? Hola gezuen esango, baina jatorra, irakasle jatorra, ez? Besteak oso zurrunak, oso, sehaskan ere etzen hainbeste izango, baina, esan nahi dut. Eta bera, beste ikuspegi batekin heziketarena, bera maite zutela bereziki, ez? Irakasle hori. Eta ohartu zela, ostras, ari naiz, sistema irensgarri bilakatzen. Ari naiz, sistemari joku zikina egiten, ateratzen, ez? Ulertu duzu ez esan nahi dudan? Piskat, nondik ikusten diren gauza, horretaz ere pixka bat hausnarketa egin izan du nire bizitzan zehar, eta iruditzen zait interesgarriak direla. Pedro Olivo irakurtzea, edo hemen dauden artikulu batzuk pixkat, bai, ze batzutan, heldu aurrerakoiak, eta jatorrak, nola joaten garen eskolara, eta nola joaten garen gure ikasleekin, gure haur txikiekin, eta bar, pixka susmagarria da. Bai, ze, zu nor zara persona hori bideratzeko? Persona bada. Bale, izango du urte bete, baina persona bada, erabakimena du. Bai, bere bizitzaren jabetza du, berak bakarrik. Bai, laguntza behar du denok bezala, edo gehiago oso ez gai delako bizitzara etorri berri da, eta oran gauza askotan ez da gai. Eta behar du zure laguntza, baina laguntza. Eta behar ditu bide lagunak, denok bezala. Denok nahi ditugu gure bizitzan bide lagunak. Ez hitzaileak ez. Ez da? Ez hitu nahi zaituenak zeharka esaten dizu ez zara onargarria, horrela. Aldatu behar zara zerbaitetan. Eta hori, harreman osasungarrien erdigunean eta funtsean dago onarpena. Ezta? Orain, zuek jartzen bazarete pentsatzera, nor den zuentzat bidelagun ona bizitzan, izango dituzue batzuk, ez asko.
Lagunak behar da asko izango ditugu, baina bidelagun onak, hola, eta ezaugarri bat denek daukatena, bidelagun on guztiek daukatena da, maite gaituztela garen bezalakoak. Ez digute guzten edozein gauza egiten, bale? Ze hori da beste falazia bada ona. Bai. Ez zitu behar ditugu, ze umei ezin zaie utzi edozein gauza egiten. Ez umei ez inori. Diot nik, ez dala? Baina umei, hori, umeekin jartzen gara oso ez hitzaile. Gero gure buruarekin hori beste kontu bat, eta gure lagunekin, baina umeekin jartzen gara oso ez hitzaile eta oso pixu, eta oso gris. Baina bide lagunek ez digute guzten nahi duguna egiten, hasteko beren modua maite baldin badute, ba guk egiten dugun zerbaitek eragiten aldielako, eta hori nor muga jartzen dituzte, noski, eta bestela ez dira oso sano egongo. Eta gero, maite baldin bagaituzte, guri ere muga jarriko dizkigute, gure buruari min egin ez diezaiogun. Maite gaituztelako. Bai, hori da, bi persona osasuntsuen arteko harremanaren erdigunea, ez? Bi persona, non biak izaten aldiren bera, ez dute zertan gehiegi moldatu besteari. Ez dago asimetria gehiegizkorik. Ni naiz, zu zara, harreman badugu. Badago eremu bat non biok ikasten dugun elkarrengandik, biok ikasten dugun elkarrengandik, umeengandik ere bai, eta harreman hori ja ez denean ezigarria bukatu egiten da. Ez? Denoi pasatu zaigu, ez? Harremanak, igual norbaiten laguna ginen, eta urtea pasa dira, eta ja ez dago garatzeko, elkarrekin garatzeko, hor bukatu da. Bai, ikasi dugu elkarrengandik, horri izaten zaio eziketa, bale, bikain, hori izan dadila eziketa, baina ez besterik, ez? Bueno, pixka bat, honetaz guztiaz hitz egiten dute artikulu askok. Mero badaude batzuk honekin lotuta, aurren munduari buruzkoak, bi bereziki gogoan ditudan, ez? Pixka bat munduan aurrek munduan egoteko duten moduari buruzkoa dira, eta horren apologia bat egiten dut. Zergatik, harremanetan funtsezkoa da norekin zauden jakitea, minimoki, eta hain urrun gaude, hain zuzen ere heziketaren efektuz, gure haurtzarotik, ze gu aurrak izan gara, aurrak ez dira helduak izan oraindik. Iritsiko dira, lasai, ez dago inongo presarik. Baina gu izan gara aurrak, ez? Eta bakarrik horrekin konektatuko bagenu, aurrekin egoteko edo gaztetxoekin egoteko, zenbat aldatuko litzatekeen gure hezitzaile izateko modua. Ze guk oso ongi dakigu horrekin konektatzen baldin badugu, zer gustatzen zitzaigun txikitan, zer ez zitzaigun bat ere gustatzen, nor gogoratzen dugun bereziki, ez? Zen nolako persona heldu gustatzen zitzaigun, jostakinak zirenak edo, ez dakit, esan edut. Hor, denok ditugu gure irudiak. Baina zer gertatzen da? Badugula heziketaren ondorio izan zuzen ere, gure haurtzaroarekiko haustura bat, ze oso ongi barneratu dugu haurtzaroa ez dela egokia. Haurtzaroa gainditu egin behar dela. Serio bilakatu. Serio eta gris. Bai, gu bezalakoak. Bai. Orduan hori zapalduta dago heziketa kapa superpotente baten azpian, ez? Eta horrek asko eragiten digu aurrekiko harremanean. Oso urrun gaude mundu horretatik eta orain ematen du gezurra dela espezie berekoa garela, ez? Ze ematen du beste planeta batean bizi direla. Orduan, pixkat, beraiek gurera hurbiltzeko hainbeste ahalegin egin ordez, guk egin beharko genuke ahalegina berengana itzultzeko, hasteko guk berreskuratuko genukelako gure haurtzaroa, munduan egoteko modu berezi eta polit horiek, eta beraiek mantenduko genituzke haurtzaroan behar duten denbora guztian, ez? Tiratu beharrean hainbeste egin daitezen, heldu. Eta horretarako, hori, ahaztu dugunez eta badago pixka umeak zer diren, ez? Gezurra dirudi da, pixkat guraso eskoletan eta askotan galdetzen dute, ez? Eta hau nola egin eta harrigarria da, gu izan garenean aurrak eta gure senean dagoenean, humanoa garelako, gure senean dago, ume bat nola hezi behar den, zer den ume bat, zer behar duen, eta gure senean dago, baina instintua, sena, moztua dugu, ez? Baina, hori horrela denez, pixka bat, esatea, aurrak hau dira, egin zazu ahalegina horra, joateko mundu horretara, apasionantea da gainera, ez? Horiek pixka bat heziketaz, pedagogiaz, eskolaz. Uste dut, lehenengo artikula idatzi nuena argian izan zela eskola onaren dekalogoa. Ez zait gustatzen, orain izenburua, orain aldatuko nuke ze eskola ona, ere, eskola ona txarra, ez, etiketa horiek zenbat markatzen duten. Baina,
dekalogo bezala hor aipatzen dituan gauzak, nik uste dut oraindik indarrean daudela edo, sinatuko nituzkela berdin ez, igual izenburu aldatuta. Hori, eskolaren nolakotasunaz eta bar. Eskola instituzioa, eta horregatik esate dut eskola, eta naiz eta gurean ikastola izena dagoen. Gero, heziketa librearen kontzeptua, esan dut lehenago, askatasuna dela artikulu guztiak zeharkatzen dituen ideia edo pretentsioa, eta airea, lurrina bera askatasunarena da. Heziketa librea. Badaude artikulu batzuk kuestionatzen dutenak ez dakit inoiz konturatu zareten, baina hain gaude urrun askatasunetik, markatu egiten dugula askea dena. Hori flipantea da. Hau da, begira, esan dut, existitzen da eskola, neutroa, itxuran, eta eskola libreak, ez? Existitzen da amodioa, behartua nunbait, edo ez dakit inposatua, eta amodio librea. Ez, baina hau oso adierazgarria da, Nola markatu dugu librea dena? Eta gainera, iruditzen zaigu, librea ez dena neutroa dela. Ez barkatu, librea ez dena da, ez libre, edo, daude eskola libreak eta ez libreak orduan. Eta permititu daude, esan dut. Legezkoa dira, eskola ez libreak. Karo, inposatuak dira, gogoratu, Matiz txikia eskolari buruz. Zergatik inposatzen da, ez? Tonutxik esaten zuen, ez? Zuk Maite igual hobek izagutuko zuen, baina esaten zuen, derrigorrezko bilakatu ditugu, ez direlako divertigarriak. Ez, divertigarriak balira, libreak lirateke, baina joako lirateke umeak, ez? Derrigorrezko egin behar izan gabe, ez? Baina, ze urrun gauden askatasunetik, ez? Amodio librea, ikastaroetan askotan. Zuek praktikatzen alduzu amodio librea da? Ez. Orduan, ze zaudete, ezkonduta, behartuta, edo nola da kontua, edo zer dituzue arauak? Eta hor, ateratzen dena da, iruditzen zaigula, librea dena ez arautua dela. Karo, hori horrela balitz, normala jendeak nahi ez izatea libre izan. Esan dut, libre izatea baldin bada arauri gabe bizitzea, alde batetik iradokitzailea da, zer ote da hori, ez dago bete behar denez errez, dena da libre, fantasia, ez? Baina gero beldurra. Karo, imaginatu, hemen gaudela, eta ez dago araurik, horrek beldurra ematen du, orduan ez. Horrek ez du funtzionatzen, niri eman eskola ez librea, niri eman amodio ez? Baina nik amodio librea praktikatzen dut, nola ez? Nire maiteekin, nire persona maiteekin, adoste ditut, gauzak. Baina libreki, kontua da, libreki dela. Non jartzen dugun, nik ez hartzen dudan hori, edo bi personek, edo hiruk, edo kuadrillak, edo ez hartzen duten, edo inposatua dagoen, nola esan, harreman estereotipatu horretan nola funtzionatu behar den, ez? Esan nahi dut, baina fantasian dago askatasunarekiko harreman oso disfuntzionala, eta fantasian dago askatasuna da paradisua, baina era berean beldurra ematen du, ez? Horretaz ere, hausnarketa egin behar da. Nola urrundu gara hainbeste askatasunetik, hasieran esan duan bezala, askatasuna denean, izateko beharrezkoa den giltza. Aske ez baldin bazara, ezin zara hasi. Ez? Esan dut askatasuna delaria, nondik hasi, hasiera errespetuzko batetik, beraz, askatasuna errigunean jartzen duena, noski, eskola, heziketa, pedagogia eta bar, baina umeak noski hazten dira kultura batean. Ez da posible kultura batetik kanpo haztea ume bat. Imperialismoari eta gure herriaren suntsipena edo ez dakit nola esan, nahi duten horiei komeni zaiena da guk pentsatzea gauza kulturala, kultura oraindik hitza onartzen dute, baina hizkuntza, nazioa eta gauza horiek, ez dutela zerikusirik pertsonarekin. Hori dela, badagoela persona, badaudela bere eskubide individualak, bere eskubide sozialak, bere ongizatea, bere bizitza, eta gero dago bestea. Kontu politikoak dira, gainera oso retrogradoak, oso atzerakoiak, eta konpleju pila bat sartu dizkigute, horretaz hitz egingo dut, baina kultura
da persona bat jaiotzen da lur batean, klima batekin, en fin, eta gizaki soziala gara, gure inguru natural horren konfigurazio naturala, redundantea, baina da herria. Populu baten baitan jaiotzen dira persona guztiak. Eta populu horren kulturak egiten zaitu. Ez da azalean gelditzen den zerbait, ez da besterik gabe hizkuntza, bai, ikasten dena eta hitz egin, eta ez, egin egiten zaitu. Bai, kultura humano batetik kanpo hasi diren personak ez dira garatu humano bezala. Eta, ez, dokumentalak eta ikusi izan ditugu, 8 umeak, eta, bai, ez dakite oinez, edo bihankatan ez dakite, ez dute hizkuntza garatu, esan nahi dut, humanizatzeko modua da komunitate humano batean haztea, eta komunitate humano horiek ez dira neutroak, dira konkretuak, zehatzak, eta herriak dira. Osea, herria da fenomeno soziologiko naturala, hori ezin da ukatu. Ez baldin bada norbaiti komeni zaiola hori horrela dela ukatzea, ez? Orduan, heziketa librearen zeraren, heziketa librea zentzu askotan ulertu da gaizki, eta orain, eta gurean, ere gaizki ulertu da zer den heziketa librearen kontzeptua hizkuntzari dagokionez adibidez, ez? Eskola, ez dut esango ja bakarrik eskola libre askotan, ze askotan gainera igual ez dute aurrela egiten, baina niri askotan iristen ari zait, edo asko iristen ari zait azken aldian, aurren askatasunaren izenean gainera, eske hori da flipantea dena, ari direla eskola askotan nola esan, umeek etxetik dakarten hizkuntza autu natural bezala, edo hala balitz bezala errespetatu behar dela, eta egia da hizkuntzak baduela konnotazio ama hizkuntza esaten zaio, hizkuntzak egiten gaitu, lehenago ere esan dut. Orduan, hizkuntza ez da, ezagit, batzutan artikuluren bat edo beste idatzi nuen, konparatuta hizkuntza mugatu behar dela, horren esango duanaren ildotik, ba, mobila ere mugatzen dugun bezala, ez? Iruditzen zaigu mobila ez dela egokia gaztetxoentzat eta debekatu egiten dugu, ez? Eskoletan, edo mugatu egiten dugu, hemen ezin da erabiliko duzu gero kanpoan, nahi duzuna, ezakit. Hori mugatu egiten da, zergatik ez da mugatzen hizkuntza. Badakit hor, diferentzia handiak daudela, hasteko mobila kendu dezakezu, hizkuntza ezin duzu kendu, ez? Orduan, badakit hor ñabardura eta ertz eta, en fin, eztabaida handia eduki genezakela hortik, baina ari naiz pixka bat autu naturalaren kontzeptu hori desmuntatu nahian. Osea, umea ez dira mutuak, umeek hizkuntza bat dakarte, eta herri, gurea bezalako herri zapaldu eta beraz diglosiko batean, eta, en fin, non hizkuntza dagoen itota, ba, Iruin herri batean adibidez, edo Lapurdi batean, horiek dira nik ezagutzen ditudan errealitatean nagusiki, baina iruditzen zait, gero eta gehiago pasako dela hau ere arnasgunetan, baina ze hizkuntza emango dute etxetik? Zein? Espainola edo frantsesa, ez dakit nola esan. Ez dute euskera eramango, ez? Kasu askotan. Eta hori zer da, autu naturala beraiena? Ez da naturala. Orduan, nola bizi dugun, ez? Olako egoera batean euskera ematea, zer da? Inposaketa bat? Hau da, bere autu naturalaren eta ustez berezkoaren kontra doan zerbait, edo aukera bat. Edo eskatasuna ematen ari zatzaizkio, ez? Bueno, hor, nahasmen handia dagoela iruditzen zait, ze hor, heziketa behin ere ez da neutroa. Esan dut, umeak ez dira mutuak, hitz egiten dute, baina horretaz areago, ume bati ez baldin badiozu, adibidez, gako feministarik ematen, ba, ume bat oso previsiblea da, ume hori igual matxista izango dela. Zergatik izango da matxista, ba, gizarte matxista batean bizi garelako, orduan, eskolari zer dagokio? Ba, eskola horren arabera, edo horren ustez, zapalkuntza egiturazko bezala bizi dituen gauza guzti horietan, eragin behar du. Zergatik? Ze zuk eragin ezean, errealitate sozioekonomiko, politiko, historikoak eragiten du. Ez dago hutsune bat horrez. Ba, hizkuntzarekin gauza bera da. Zuk ez baldin baduzu eragiten zurea jarrita, eta gero, noski hor daude nola, eta bar, eta adinak, eta kontuak, baina ez da hutsune bat gelditzen dela, eta ez ari zarela heziketa neutro bat egiten. Adoktrinatu gabe, eta zaki zer, ez usten ari zatzaizkio sistema nagusiari, hegemonikoari eragin dezan.
Orduan, adibidez, feminismoarekin oso garbi ikusten da hori. Orain eskola asko eta asko eta asko, ikastola asko eta asko feministak dira, eta hala jartzen dute identitate bezala, nolabait esan, ez? Gure eskola feminista da, hemen ez dugu iren matxistarik onartzen, eta, en fin, identitatearen baitan hori dago, eta gainera, aukera bezala, hau da, ze guk eragin ezean, matxismoak segituko du hegemoniko izaten, ez? Zergatik ez dugu hori egiten? Hori da, galdera klabea, nazio zapalkuntzarekin, ez? Hori da, bueno, ba hor dago. Hor sartzen gara, pixka bat, bueno, heziketa pedagogiak politikoa izan behar du. Pedagogia beti da politikoa, kontua da, ze politika egiten duzun, noren alde egiten duzun, noren kontra. Karo, espainol batek ez dauka nazioari dagokionez heziketa gehiegirik egin beharrik. Hala ere egiten dute, Lapurdin izan nintzen garaian, askotan kontatzen dut anekdota bat, baina han ospatzen zuten azaroaren 11an, uste dut ospatzen dela armistizioa, edo ez dakit, ez? Frantzia, ba hori, lehenengo mundu gerran edo. Bai, ez da, gente? Bai. Bai, eta zuzendaria joan zen gelara, natural, esatera, biharamunean, gure ikastetxean ospatzen zela, bueno, egun hori, eta etorri behar zutela, zakizen ministro frantses, eta zakizer, bueno, hautatua zutelako ikastetxe hori ospakizun propio horretarako, eta gonbidatuak zeudela, gurasoak eta bar, eta baina garbik izan ziren. Etorri behar duzue, omendu behar ditugulako, Frantziaren alde, eroritako, frantses guztiak, Frantziaren askatasun alde borrokatutako gudariak omendu behar zituztela, ezta? Hori politika hutsa da, nazionalismo puro y duro, ezta? Hori egin beharrik ere ez dute, zeia badute nazioa, handia eta, baina hala ere egiten dute, bai? Baina ez lukete zertan egin, ze eskolak berez nazionalizatzen du frantses, espainol eskolak nazionalizatzen du espainol. Hori da hezkuntza sistemek daukaten ezaugarritako bat. Alemanian nazionalizatzen dituzte aleman. Hori da, baina gainera modu naturalean eta gainera ezin da bestela egin. Ezin da ez nazionalizatu. Kultura bat erakutsiko duzu eta ez beste bat, kantu batzuk erakutsiko dizkizu eta ez beste batzuk, en fin, hori hola da, ez? Orduan, claro, gure kasuan, hemen modu ilegitimo batean, baina hemen dauden estatu horien eskoletan, hori transmititzen da, modu itxuran neutro batean, eta hori leporatzen dituguten noskigu adoktrinatu egiten dugula. Beste kontu bat da guk hori egin dezakegun edo ez, hor ere gero sartuko naiz, da gure hezkuntza sistema hori geuretzat daukagun, hezkuntza sistema hori geurea alda. Norbaitek pentsatzen aldu Espainiak, Frantzia ez dut aipatuko, ze Frantzia garbi dut, ez duela, osea, inork ez du zalantzan jartzen, Frantziak ez duela, ez diola Euskal Herriari eskola sistema oparitu, ez? Baina hemen, Euskal Eskola Publikoaren kontzeptu horrenpean, jendeak uste du gure eskola dela. Gure hezkuntza sistema berdin zaite, osea, eskola, ikastola beste modu batean, baina bere ganatu du, errekuperatu du sistemak bere alde, esango nuke, noski. Hemen gaudeta denak. Baina norbaitek pentsatzen aldu benetan Espainiak erregalatu digula hezkuntza bezalako gauza eta eskumen importantea. A ber, norbaitek hori pentsatzen du? Uzten digu euskaraz egiten. Egiten dugu Espainiako heziketa, Espainiako hezkuntza, Espainiako kurrikuluna, vale, ari gara borrokatzen, pixkat gehiago euskal kurrikuluna nahi duzuena, baina funtsean, ez, hemen erakusten dena da Espainiako kultura, Espainiako euskaraz. Uzten digute, pixka bat, bueno, erdi indigenak eta garen ez, bueno, uzten digute pixkat egiten, baina oro har, ez gara eragiten ari beharko genuken guztia, baina besteak beste ez delako gurea. Eta gurea palitz, edo gurea den jakiteko, nik aldera bat daukat, zuei egiteko. Hezkuntza sistema baldin bada, urrengo belaunaldiei komunitate, edo, lehenago esan dut komunitate naturalak direla herriak, herri batean integratzeko behar dituzten gakoen transmisioa baldin bada, ez? Osea, zer da euskaldun heldu bat izatean, nolabait esan, ez? Bueno, baudena ikasi behar duzu, edo ezakit, bai? Olakoa izan behar zara, olakoa ez, hori da hezkuntza.
gurea bezalako herri zapaldu batean, posible izan beharko litzateke gurea balitz hezkuntza sistema, esatea gure ondorengoei, ez? Ni ez naiz ama, baina nik seme-alabak izango banitu, esango nieke, bueno, Euskal Herrian bizi zara, hau ez da Espainia, ez da Frantzia, ez da Alemania, ez da Senegal, ze hori ere esan daiteke, ez da Espainia, ez da Frantzia, baina ez da gauza asko ere, ez? Eta, bueno, herri zapaldua da, en fin, kontatuko nizkioke gauza batzuk, dudarik ez, esango niokela, bai? Eta hori esan dezakegu gure ikastetxetan? Esan dezakegu? Nik ez. Nik Nafarroan ez. Garbi dut. Ezin dudala esan, esan dezake, baina, hasteko familiak etorriko lirateke nire kontra, zer ari zara, politika egiten, hemen Euskal Herria, osea, gero, zer esanik ez, inspekzioa, bueno, hau esatu dut, ezagit txaskarrillo bezala, baina benetan alda gurea. Ta ni feminista izan naiteke klasean. Beraz, osea, kontua esaten denean, eske ezin da politika egin eskolan? Bueno, ezagit, eskola publiko askotara edo ikastolara doazen famili gehienek onartua dute feministak direla, ezagit nola esan, bestela, ezagit opuseko eskola batera eramango lituzkete aurrak, ez? Benetan hori bermatu nahi balute, ezagit, bai. Hori onartua dago politika egitea, eta gainera ongi ikusia dago. Baina nazio zapalkuntzarena zergatik desagertu da? Zergatik desagertu da? Ni badakit ezin dudala egin, ez delako nerea, erabat, eta orain momenturen batean arazoak izango dituzke. Egin ezake, antolatua bagina, ezakit balego benetan erakunde bat gure alde, bueno, en fin, hor egon daitezke resistentzia moduak. Baina ni badakit bestela, baina okerrena, niri iruditzen zait, ez nik ezin esatea hori, baizik eta sentitzen dudala, nire inguruan, ez irakasleek, edo ez irakasle gehienek, ez da familia askok ere ez dutela hori esateko beharrik sentitzen. Eta horra noa, esaten dudanean aurrak edo gaztetxoak edo direla gure ispilu, zer egiten ari gara, nolabait esan, ez? Umeek sentitzen baldin badute hain urrun, edo gaztetxoak sentitzen baldin badute hain urrun Euskal Gatazkaren auzia, eta familiek eta ez baldin badute hori abordatzeko beharrik ere sentitzen. Osea, hor, ze gertatzen ari zaigu, ez? Osea, ez gara transmititzen ari, garbi dago, eta noski, gero harritzen gara, hori, gaztetxoek ez dutelako nazio atxikimendurik, ez dutelako euskaraz egiten, harritu egiten gara, baina ez aldira gure produktuak, ez? Bai. Nik uste dut, ari garela azken aldi honetan ustezko normalizazioaren prezioa ordaintzen. Herriek nahi izate dute independiente izan oso gauza naturalagatik. Osea, personek independiente izan nahi duten bezala, herriek ere izan nahi dute independiente. Zergatik bestela ezin dutelako izan, esan dut, independiente izatea libre izatea da, eta independente ez baldin bazara, dependiente zara, hori txarra da beti, bai? Ezin duzu izan, eta azkenean beste norbaitek erabakitzen duzugatik, ez? Osea, baduzu gainean norbait, zu zapaltzen ari zaizuna. Gure herrian, nik uste dut pretensio hori beti egon da. Osea, herria bizirik baldin badago, herriak nahi du independentzia, hori garbi dut. Osea, jendearen barruan taupada hori badago. Bai, bestela, herria ja ez genuke izendatu ere ingo. Oso azpian, lehenago esan dut eziketaren kapa baten azpian dugula urtzaroa, beste ez dut esango eziketa, baina ideologia faltsu eta arrotz baten azpian, edo efektuagatik oso azpian daukagu taupada hori, baina herriak badu, bai? Baina herriaren apostu handi bat izan da, independientez garen bitartean, gainera Euskalduna gara supergai gauza askotarako, montatzen duzu manifestazio bat gabetik goizera da joaten zaizkizu ezakitzen pertsona, ikastola mugimendua sortzen da, osea, de la nada, frankismo garaian, osea, eta montatzen oso gai gara gauza askotan. Ez? Harri bat altxatzen duzu, eta daukazu ekintzaile bat gauza askotan, enpresarioak, vanguardistak, osea, denetarik artistak, denetari dago, oso herri potentea gara. Baina, independentzia ez dugu lortu, ez dugu jakin, oso ez jakina gara politikoki, esango nuke, hortan ez gara trebeak. Eta ordan ze egin dugu, ez gara independenteak, baina, funtzionatuko dugu independenteak bagina bezala, bai? Eta orduan, sortuko dugu, gure hezkuntza sistema, sortuko ditugu gure legetxoak, gure erakundetxoak, bai, kolonialak benak, noski, baina, hori, detailetxo bat, bai? Hau da, ez da zuk lortutakoa da, norbaitek eman dizu, baina,
Eta, bueno, hemen normalizazioa, iritsi zen normalizazioa. Demokrazia, kontuak. Claro, normalizazioa ez da benetakoa, ze normalizazioa herriena beti da independentzia, ez dago besterik. Ez dago besterik, hori da, izan ahal izateko herria daukaten baldintza. Orduan, herri guztientzat lehentasuna da independentzia. Mantentzia baldin badute, bera mundua nola dagoen, Bai, eta denen nahi dute, bai. Hemen klaseak eta asko aipatzen dira, baina gero irakurtze duzu prensa, eta nazio auziak dira denak. Punto pelota. Inbasioak eta kontuak. Nazioa. Denen nahi dute, nazioa mantendu. Eta galtzeko zoritxarra pairatu dugunon kasuan, nahi zatuzu errekuperatu. Persona bezala, gatibu erortzen baldin bazara nahi duzu askatu. Guk galdu dugu gatibu eta zapaldu izatearen kontzientzia, baina oran normalizazio horretan ze gertatu da? Etorri dira gazteak, herri normalizatu batera, karo, baina ez normalizatua. Euskarak emate ditu sintomak. Herrian, ongi dago, ja, bueno, demokrazia pixka defizitarioa, bai. Baina, bueno, demokrazia, eta bai, eta epaileak orain euskararen kontra daude, eta baina, bueno, osea, ez barkatu, herri zapaldu batean zaude, nola da hemen hizkuntza positota, ez dago, bai, baina analisi hori inork ez du egiten, osea, hurbiltzen da, bueno, inork egiten dugu batzuk, eta egiten dute batzuk, baina, ez, euskalgintzaren kasuan iruditzen zait nahiko larria izaten ari dela, osea, haren larrialde linguistikoa edo zakit nola deitu dute, eta nik beti entzute dituta albiste horiek pretentsio berarekin. Aber, aipatzen duten hitz magikoa. Inoiz ez. Aipatu ere ez. Bai, lortu behar da, eta horrein manifestazio bat, abenduaren 27an, ezak zer. Ja, hitz magikoa. Nazio zapalkuntza, independentzia, aipatu ere ez. Horrek, zinez, atzerak ematen dit. Bai, iruditzen zait, iruzur hor handia dagola, hizkuntzaren biziraupena pasatzen delako, sentitzen dut, bide erresik ez dago, pasatzen da, herriaren independentziatik. Bada artikulu bat, nik asko maite dudana, izena du mila esker euskara. Eta hor, esaten dudana da, mila esker euskara sintomak emate dituzulako. Herri honen sintomak. Ze, hemen dena ongi doa, kako txartean, modo ironia on, dena ongi doa, eta euskarak, euskara ez doa ongi, ez dute hitz egiten, eta harritu egiten gara. Eske, harrigarriena da, harritu egiten garela. Esaten dugu, ez dakiz zer atera izan da gaizki, ez? Dena kontrolpean eukan, ez? Hau, bestea, eta hizkuntza politika, ez dakiz zer? Ja, dena kontrolpean zen eta euskara, klaro. Hemen dago arazo nazional larri bat, eta gaude itota, arnasik ez, itota, gaude gatibu, gaude zapalduta, zanpatuta, deitu nahi duzen bezala, badakit oso hiztegi obsoletoa dela, nire jendeak esate egite imperialismo eta kontua, hori pasata dago, bueno, ez dakit pasata dagoen, baina hemen arazoak segitzen du intakto. Uzten digute euskeraz egiten, baina eske hizkuntza bati, bakiturak egiteko modu asko dago, egin zazu, kenduko izkizute registroak, diglosia ez da gauza sozial bat, ola esatea, espainolak 170, eta ez da hori, da norberarena. Nire ikasleek ez dute euskeraz egiten, besteak beste, ezin dutelako. Ezin dute, esan nahi dut. Egin beharko lukete sekulako alegina euskeraz onjaritzeko, eta alegin hori egiteko behar duten motivazioa beti politikoa da, ez dago besterik, eta politika hori ez zaie ematen. Orduan, egiten da motivazio bat euskararen alde, niretzat lotxa emangarria. Zeda, bira, euskera, saber, mesedez, euskera, erabat, gatazka politikotik kanpo dagoen euskal kultura bat, euskararen aldeko motivazio bat, folklorista. Nik horrezut parte hartzen, zinez. Lotxa emate egit, iruditzen zait, gazteek, nork egingo de euskeraz nire ikasletatik? Egingo dute euskeraz, hemendik urte batzutara gutxik, asko galduko dute, bidean, lortu duten apur hori, pentsa, bizitza guztia euskaraz ikasi eta gero. Haze porrota, baina normala da. Gure apostua zen, euskaraz ezakite, egin dezagun, montatzen dugu hizkuntza sistema, eta jazta, emango diogu euskara, eta jazta, baina ez da hori, hizkuntza da gauza sozial bat, eta nazionala. Orduan hor, baina nork errekuperatuko du, nork atxikiko du kontzientzia politikoa, buenak. Oneska lagun bat, o motilagun bat egingo du, ezakit, azpeitiarra, behar bada,
Iruñetik, eta orduan, baina esan nahi dut, nork egingo du? Ba, hartuko dena, hemen, gatazka, euskararen alde egin behar dut, eta egin behar dut ahalegina nire inertziaren kontra. Ahalegin hori beti etorriko da politikatik. Ez baldin bada zaie politika ematen, bai? Oran, euskararen eguna gure ikastetxean ospatzen da, eta da, esate dizuet. Osea, eta gero, erruduntasuna, hortaz ere artikulu bat idatzi nuen. Osea, ez diegu politika ematen, ezin dute euskaraz ongi egin diglosia betean bizi direlako, eta esan dut, ez dira gai, ez dute erreztasunik, askok bai, baina. Eta gainera, errudun sentiarazten ditugu euskaraz ez egiteagatik. Beraien erabakia baliz bakarrik. Beraientzat, sekulako porrota denean. Behin, badut orain ikasle bat gogoan, Guillermo izena du, ez daki 4 hitz esaten euskeraz bat espainolez esan gabe. Ezin du. Orduan, baina, bueno, tarteka saiatzen da, claro, saiatzen denean, hasten zaite euskeraz, irudituko zaio euskeraz ari zaidala egiten, baina azkeneko hitzak ja esate ditu erderaz. Eta ni, claro, esate diot, Guillermo euskeraz, eta, joe, pues que si no sé, ulertzen, osea, eta hori da realitatea, ez? Beraientzat ze porrota. Orduan, eta gu ari gara bakarrik esaten, beraiek behar dutela atxiki, ez? Bueno, esan nahi dut egoera nahiko dramatikoan gaude, ari nintzen pixka bat hori, nazioa dela gure dimentsioa. Ez dakit zerbait esan nahi duzuen horretaz? Zerbait esan duzue? Hor, uste nuen hor. Ni adon nagusiekin, Gero ize guztiekin, ze adibidez, ez dakit, joan zen igandea, euskerantzaz justizia manifestazioa Baiona. Eta, bueno, ikundian kaeran diskurtsua. Eta, bueno, bai, Espainiako konstituzioa da Frantziako konstituzioa minbiziari eskena etzak, hori dut mutxo, hori etengabe, batak eta besteak, eta euskarak bere republika merdu, baina, eske, independentzia hitza, ezin zeu benezala, ez zeu benezaten da hori da. Hori da, baina basta modu batea, hodan, azken bai, soluzioa hori da, baina, bai, ez zeu benezaten, Bea, hain justu, Tezia da, hori esateko, zebi, bai, ezin esan hori, lehezatezen. bai, independentzia hitza oso gutxi entzuten da, Zagu moduan edo, bai, eta, ez dakit. Bai. Ba, hain justu, begira, asteazkenetan egiten dut Euskal Herria Irratian minutu bateko iritzia, eta noski askotan, gai hauetaz guztiaz hitz egiten dut, eta biharkoan, hain justu, pixkat horri buruz hitz egiten dut, Baionakoa aipatu gabe. Ze, herriak egiten du aldu, denok egiten dugu alduguna. Falta zaiguna da kualifikazio ideologikoan ikustu dut, eta behar dugu agintaritza bat, hori esan, eramango gaituena. Ze, karo, denak ez gara, ezagik nola esan, bada jendea, lehenako esan dut, ni ez naiz politika zalea, ez nintzetak izango, beste goera batean, baina kezkatzen naiz, eta bai, ni gogoratzen naiz, 12 urtekin noberatzen nintzela gauez, gogoratzen naiz, askotan pentsatuta, nik ikastolako kumea naiz, euskalduna nintzen, osea, gurasoak ez ziren euskalduna, baina oso abertzalea eta euskalduna txiki-txikitatik, eta gogoratzen baditu gogorapenak 12-13 urtekin ikastolan, garai hartan EGB edo, ez, 7. mailan edo, eta sartzen nintzela bera, pentsatuta nola egin ezakeen nire ikaskideak euskaraz mintza zitezen, pentsa. Osa nahi dute, bueno, jendeak behar duena da, borondatea du, herriaren taupada hori, esan dugu, ez, badugula denok, eta orduan, bueno, karo, euskararen kontra ezakizera, eta honi banoa manifestazio horretara, baina, karo, kontua da, orduan, aipatu gabe, Baionakoa eta ze gaizu, oso ongi, baina, euskara, zergatik maitatuko, esaten denean, frantsesek eta espainolek ez dute euskara maite, baina zergatik maite behar dute euskara? Ez galdetzen dizuet, zergatik maitatu behar dute, ez da beraien hizkuntza? Kontua da ez dela beraiena, eta guk askatu behar dugu jengandik. Ez ez dago beste misteriorik, nik ez dut alemana maite. Osea, maite dut hizkuntza bezala, bai, ze polita, tarteka, ze itxusi, ezagit, ez? Baina nik ez dut ulertzen zergatik gauden beti sedukzioa, hori ere bada, lehenago esan dut, normalizazioaren hildoa hartu genuen bezala, osea, pixka bat, independenteak ez garen bitartean, benga, saia gaitezen normalak izaten, ez? Herri normalek dituzten gauzak edukitzen. Bueno, gure beste ari bat izan da, eta hori da gure porrota, hori izan da gure amildegirako bidea, gure soluzioa jarri dugula, espainolak edo frantsesak seduzitzeko gure gaitasunean. Seduzitu behar ditugu, maitatu gaitzaten.
baina zergatik maitatu behar gaituzte, kontua da, hau ez dela beraien herria, eta punto. Orduan, askatu euskara kriminalioen gandik, nik ez dut nahi beren konstituzioa aldatzea, zertarako? Gu onargarriak izateko, baina ez garela bainere izango. Ez gara, beraiek, gara, beste herri bat. Orduan, jendeari esatea, ez kalera atera zaitezke, eta aldarrikatu euskararentzako beste konstituzio bat, edo beste legedi bat, hori da, zinez, iruditzen zait, pixkat iruzurra egitea dela, jendeari esan behar zaio begira. Gainera, nazio atxikimendua horren baju dagoen datuak, horren baju dauden garai honetan, garbi dagoena da, zerbaitek piztu baldin batezake atxikimendu hori, da, euskarak sintomak emate dituelako. Euskara maite dugu, orduan, jendeari esan behar zaio, bale? Bai, klaro maite duzula, bueno, aizu, daukagun energia apur hori, ez gara herria handia, ez gara, jar dezagun, euskara salbatu dezakeen botika bakarraren alde, eta da, independentzia. Euskarak ez dauka bizirauterik independentziari gabe, denbora kontua da. Hizkuntzak nazionalak dira edo ez dira. Nik ez dut ezagutzen herririk elebitasuna esaten da, baina egongo da, ez dakit. Nik ikusten dudana da, osasutxu dauden hizkuntzak ezaugarri badutela denek. Estatu propioa dute, beren alde egite dutena, normal, eta jazta. Ez dago besterik, ez da nola egin ikas dezaten, herri librea bagina, ona etorriko litzateken jende guztia, ongi etorria izango litzateke, baina jakinko luke Euskal Herrira etorri dela, eta badagoela hizkuntza bat, euskara dela ikasiko luke natural, eta jazta hor bukatu da arazoa. Orduan, sartzen gara sekulako energia galtzen dugu pila bat, nola egin hau, esan gabe bestea, eta nik ez dut ulertzen. Osea, euskalduna baden tokian, egon behar dira hitz egiten, nola, lortu independentzia, punto. Horrekin konpontzen dira gure arazo guztiak? Ez, baina hori da gure abia puntua, hori da izan alizateko baldintza. Hortik aurrera, orduan erabakiako ditugu gauzak. Orduan erabakiako ditugu gauza da, askatu. Baina, karo, nazio zapalkuntza hitza desagertu da, imperialismo hitza desagertu da, ez asistitzen, konkista, pentsa, konkista konmemoratzen dugu, konmemoratu zentzu txarrean, ez? Osa, efemeride bezala, konkistatu gintuzten eta funtzionatzen dugu, konkistatuta segituko ez bagenu bezala. Hori harrigarria da. Osa, ni jenderi esango nioko, esake konkistatu gintuzten, ados. Joan dira, konkistatzaile horiek? Noiz, joan dira, ez nik dakidara ez dira joan. Orduan, konkistatzailea gaude hemen. Zeizen dute edo nola ba. Ez? Osa, kolonizazioarekin gauza bera. Kolonizatuta gaude, baina ez dago kolonizatzailerik. Zesanik ez kolonorik, hori ezin da esan. Pitxia da, ze gainera esaten baduzu kolona gaudela, orduan xenofoba zara, gauza batzuk ikaragarriak. Bai, urrundu gara gure gatazkatik, gure gatazkaren diagnostikotik, eta hor, esan nahi dut, arazo handia dugu. Ze diagnostiko egokia egiten ez duzunean daukazun gaitzarena, hil egiten zara. Direktamente. Daukagu minbizia, eta uste dugu buruko mina dela. Buruko minak behar duen botika, eta minbiziak behar duen botika, oso bestelakoa da. Horren, hizkuntzarekin gertatzen zaiguna da minbizia duela. Bai, orduan, hizkuntzari eta denari. Kontua da, hizkuntza dela gure berezitasuna, ez? Ez dakit. Espainol eta frantsesekin zein da bere izgarri handiena. Gure kultura, noskina, gure kultura horretan nagusiki, ez? Diferentea dena hizkuntza da. Ez? Eta globalizazio egoera honetan, are gehiago, are nabarmenagoa da hori, ez? Hizkuntza dela bere izgarria, orduan, hizkuntzaren osasuna, orduan, hiztun gehiago gaude, baina gutxiago hitz egiten da. Jende askok euskara dauka lanerako, ez? Aurrekoan esan ziaten eskola batzuetan, eta ikastola batzuetan, ikastola hor gutxiago berba da, badaudela orain irakasle gazteak, berriak, eskolan bertan, ikastetxean, beraien artean, erderaz egite dutenak. Tela, baina, karo, nahi izan dugu normalizazio horretan, jendea erakarri, ez, hizkuntza ikasi, ez, hizkuntza denona da, baina gatazka konpondu gabe. Gure gatazka konpondu gabe hori ezin da esan. Osea, karo, herri librea bagina, klaro, litzatekela, zuk euskara ikasi eta zuk ez duzu zer den euskalduna izan. Hemen lanean zaude, euskaraz ikasi behar duzu. Nire Alemaniara joango baniz bezala. Alemana ez nintzateke izango, alemanez ikasiko nuke. Baina, hemen gatazka badago. Orduan, jendea erakartzen baduzu euskarara, besterik gabe, nazioarekin lotura hori egin gabe, hori gertatzen da.
Ikasleek, hizkuntza akademikoa da euskera, que rollo, jazta. Besteak, lanerako, baina ez da nere, ez? Edo aurrekoan ere kontatu ziaten, batzuk, lanean euskaraz ari irakasle, eta seme-alabekin erderaz. Bueno, hori ere posible da. Baina guk sortu dugun monstrua da hori, baita ere. Guk sortu dugun monstrua. Osea, nazio gatazka konpondu gabe, nahi izatea gainerakoa normalizatu. Bueno, hori da normalizazioa, bale? Hori da normalizazioa. Orduan, bueno, horretaz guztiaz, artikulu asko daude. Eta zirkulazioan jarri nahi izan dudan ideologian zer dago? Imperialismoa, hitz, bai, esaten dute batzuk, obsoletoa da, ja, guretzat obsoletoa. Ze, haizu, munduan imperialismoak agintzen du, eta imperialismoa hitza entzuten da. Entzuten da, ez da desagertu. Hori bai, imperialismo ekonomikoa batzutan, ez, esaten da. Nazionala hemen ez omen dago. Harrigarria da, osea, bi imperiok janda gaude, eta ezin dira izendatu. Karo, hau dena ez da neutroa, esan dut urrun gaudela gure ideologiatik, herria urruntzen ari dela bere gatazkaren diagnostiko egokia egiten aldion ideologiatik, baina hori ez da inozentea eta hori ez da kasualitatea. Hemen, indarrean dagoen politika, euskal politika diot, beste koordenada batzuetan dago. Orduan, klaro, irentsi baldin badute batzuk demokraziaren amua, klaro, beren aukera hori zilegi dela erakusteko, zilegiztatzeko, hau da, herriari esan behar baldin badiote, ez hemen badago bide bat, bidea egoteko desagertu behar dira kontzeptu batzuk, ez? Ni baldin banago, Espainiako erakundetan, esan behar dut Espainia demokratikoa dela, minimoki behintzat. Ze bestela, nola esango duzu, ari zarela kolaboratzen demokratikoa zen estatu batekin, esan nahi dut. Hori igual adibide garbiena esateagatik, ez oran esan nahi dut euskal politika, esan behar nuen euskal askapen nazionalaren politika, baina kendu dut askapen nazional ze ez dago, hori direktamente ez da existitzen behintzat indarrean dagoen politika horretan, ez? Nik uste dut, eta horregatik ez da kasualitatea, askapen hitza desagertu da, imperialismoa, por supuesto, desagertu da, autodeterminazioa hitza bera desagertu da, denean izan beharko litzatekeenean gure gatazkan eta gure ideologia politikoan izan beharko litzateke ardatza. Bai? Nik aipatuko dizkizudan kontzeptuak dira niretzat indar gehien eman diaten kontzeptuak. Osea, ni ez naiz inondik ere persona, ez dakit nola esan, ni politika ez dakit, zuek jakin dezakezuen bezala. Nik behar bada, izan dut, behar bada suertea beste koordenada batzuetan eta ibiltzen ziren korronteak ezagutzeko aukera izan dudalako, eta hori nolabait esan garatu egin dudalako pixka ba, baina azkenean da, galderak egitea, kuestionatzea, saiatzea oso parrokiakoa ez izaten, edo ez behintzat, esan edut beti ere mesfidati, hau da nire liderra, baina bez egiten duen, esan edut zentzuretan pixkal libre izatea, eta kitxo. Eta ni daukadana da, ideologia bat ematen diana babesa, eta nik uste hori oso importantea dela, eta herria dago oso babesgabe. Edozein eztabaidatan sartzen gara, baina gure ideologiaren printzipiorik gabe irabazi egiten dizkigut eztabaida, nolabait esan. Ze sartzen gara asko, ez? Adibidez, independentzia zergatik nahi duzu eta sartzen gara eztabaida horretan. Galdera batekin hori desmontatzen denean. Nola zergatik nahi duanik independentzia, zu zergatik nahi duzu? Eta jazta, hor bukatu da. Independentzia txarra da. Bale. Baina zazun manifestazio bat bihar, independentea den Espainiaren kontra? Hain txarra bada? Zergatik egiten duzu nerearen kontra, nik ez dudanean, ez? Oso esan dut, gauza batzuk, ideologia daukasunean garbi printzipio batzuk, jazta, horrek emateizu babesa. Eta badakizu, segitzen duzula, oso menpeko eta gatibu, eta baina badakizu violentziapean zaudela horrela, badakizu armapean zaudela horrela, eta badakizu norden arduraduna. Eta ez dizute siria sartzen, barkatu, ez. Ni euskalduna naiz eta jartzen du espainola naizela, baina zu daukazulako boterea eta dituzulako armak eta daukadalako kartzelaren mehatxupean, mehatxua. Pentsa, adiez, egingo dut konparaketa bat ulertu idazue, mesedez, honek piztu dezake zinegon handia eta ulertu ze kontestutan esan nahi dudan, baina askotan esaten denean inmigranteak papergabeak eta beraiek noski nahiko lituzkete paperak, zaie, espainol, basko, aleman edo ingles, osea, ulertu, mesedez, kontestua, baina ez gara hartzen guk, onartuko ez bagenu karne hori, gu ere papergabeak ginateke, gu euskaldun bezala zaukagu eskubide bakar bat ere.
Osea, eta karo, adibidez, orain aurren transexualitatea zorionez hainbeste hitz egiten da, eta zenbat ez, esatea, bueno, ze inporta du, bueno, zu badakizu mutila zarela, ze inporta du zure karneta jartzen baldin badu neska zarela, ez? Eta hor, haizu, baina identitatea dago jokoan, ez? Osea, ez da kontua ni nola sentitzen naizen, da, aitortza bat ni zer naizen, haizu, eta gu nazioarekin, esan nahi dut, ulertzen? Guk horri uko egiten badiogu, ez daukagu ezer, eskubide bakar bat ere. Bai, ditugun guztiak dira espainol bezala edo frantses bezala. Bestela paper gabea gara, gure herrian. Bai? Orduan, bueno, behar dugu pixka bat indartu, orain asko entzuten den hitz hori ahaldundu, ez? Feminismoak hori eman digu emakume hori, ez? Ahaldundu gaitu zergatik. Badakigulako gure ezinegona emakume bezala, gure minak emakume bezala, baduela zentzu bat, osea, badu kontestu bat, badakigu zergatik, zer pasatzen zaigun, zeizen duen gertatzen zaigun horrek, bai? Ikasi dugu identifikatzen matxismo txikiak, mikromatxismoak, ez? Eta horrek ematen dizu babesa. Horrek ez dizu bakarrik soluzioa ekartzen, bai? Iraultzak egiten dira indarrez, eta indarra bilduz eta borrokatuz, nolabait esan. Ez da, jazta, ni badakit, ez baina ere, patriarkatuak nauka menpean, ez? Baina euskaldunok hori behar dugu ideologia bat emango diguna babesa. Gertatzen zaigunaren koordenadak jakitea, eta hortik ez ateratzen, utzi inori. Nik uste dut gauza garbia dela, baina independentziarena zenbatetan ez ote garen sartu adibidez hori, ez da baietan. Zergatik? Bueno, honengatik eta besteagatik, baina galduko genuke ongizatea, eta zakiz orain, politiko batzuk ere hori esaten dute, ez? Harrigarria, euskal politiko batzuk. Bueno, esan nahi dut, sartzen gara, debate horretan, baina herri guztiek nahi dute independente izan. Eta hain txarra baldin bada, berriro diot, doazela independente diren, hoien kontra. Osea, independentziaren kontra. Ez alda susmagarria, ez? Osea, hemen independentziaren kontra daude independenteak direnak. Eta guk hori, ez? Eta independentziaren alde gaudenak ez dugu. Susmagarria da, ez? Behintzat hori azaleratu dezagun. Bueno. Hemen demokraziarik ez dagoela da beste gauza bat ere, ez dena oso kuestionablea, hau da. Beste kontu bat da gero demokrazia hori baliatzen dugun edo ez, hortan, orain esango dana, hortan ez nahi sartuko, baina demokrazia baldin bada, hala esan digute beti eskolan, herriaren boterea, ez da? Lehenago esan dugu, herriak konkretuak direla, ez direla abstraktuak, ez? Herriak konkretizatzen dira, hau da Euskal Herria, hau da Espainol Herria, hau da bere herria, ezakitu zen dut, herriak daude, izena dute, etiketa dute, konkretuak dira, zehatzak, lur bakoitzean bat, nolabait esan. Herriaren boterea baldin bada demokrazia, Euskal Herriaren boterea iritsiko da, Euskal Herriaren demokrazia iritsiko da, Euskal Herriak boterea izango duenean. Eta hori baldin bada, hain zuzen ere gure gatazka, botere hori kendu digutela, Euskaldunontzat, nik ez dakit Espainian demokrazia dagoen, edo Frantzian demokrazia dagoen, hori espainolek esan beharko dute, edo frantsesek. Dakidana da, hemen hori ez dela gure demokrazia. Guretzat, okupatzaileen erregimen bada, berdin zait ze kolore hartzen duen, bai, lehenengo frankismoa zen, eta horren demokraziaren itxura transizio susmagarri horretan gertatu zena, ez? Baina, azkenean, guretzat da erregimen bat ez dena gurea. Eta beti egongo da gure kontra. Eta altxa dezagun burua pixka bat, ze orain gauzak oso bare daude, baina gu oso hotzan gaudelako, ere bai, baina pixka bat hankateratzen hasten baldin bagara ikusiko dugu, bai, ze demokratikoak diren, bera Katalunian ze demokratikoak izan ziren, bai, espainolak esan nahi dut. En fin, imperialistak dira beti. Kontua da, jartze dituztela mozorroak, guk exigitzen diegu neurrian, ez? Momentuz ez dute inongo zerarik. Orduan, hemengoari demokrazia deitzea, naiz eta defizitarioa, uste dut oker bat dela, bai? Ez da gure demokrazia. Ez da gure demokrazia. Da, erregimen bat, momentuz daukana orain, demokratikoaren mozorroa, baina ikusi behar, ez? Eta gakoa den kontzeptu bat, niri behintzat eman zidana
ezagit, ahalduntzeko aukera edo handia da, pixkat autodeterminazioa zer den, ez? Autodeterminazioa da herrien askatasuna, sinonimoa da. Osea, herri guztiek daukate bere lurraldean libre bizitzeko eskubidea. Da aitortza bat, ezin dena gainera bere kontra, osea, herriek ezin dute arau horren edo printzipio horren edo eskubide horren kontra bozkatu. Osea, egon daitezke herriak adibidez, non bozkatu dezaketen oso gaizki, baina bizitza eskubidearen kontra, ez? Eta heriotz zigorra ezar dezakete. Bai? Herrien autodeterminazioaren kontra ezin da legislatu. Osea, da printzipio gorena, munduko nazioarteko politika berez, gero noski gurratu egiten da, baina berez gobernatzen duen printzipioa. Osea, da eskubide funtsezko guztietan lehena, eta hori aitortua dago Nazio Batuen kartan. Bai? El primero de todos los derechos humanos es el derecho de autodeterminación, el derecho de libre disposición de los pueblos. Hori da lehenengoa. Zergatik, lehenago ere esan dut, personak herri batean bizi direlako, herri hori okupatua dagoenean, zanpatua dagoenean edo zapaldua dagoenean, okupazio erregimen batenpean ezin da libre izan, eta orduan hor ja dena bukatua dago, dena, herri hori zanpatua dagoelako. Honek implikazio oso garrantzitsuak ditu guretzat, ze guk autodeterminazio eskubidea dugu, eta horrek esan nahi duena oso gauza importantea da, nolabait esan. Autodeterminazio eskubidea ez da erabakitzeko eskubidea. Erabakitzeko eskubidearen oinarrian dago autodeterminazio, hau da, erabaki ahal izateko, gure gauzetaz, gure gauzen gaineko eskumena izateko, gure hizkuntzarena, gure kulturarena, gure ekonomiarena, gure mendia, gure nahi duzuena, hain zuzen ere horretaz guztiaz, ardura eduki ahal izateko, behar dugu aske izan, behar dugu buru jabetza. Gaizki ulertu da, autodeterminazioaren eskubidea gaizki ulertu da, berez esaten duelako, herriek bere lurraldean libre bizitzeko eta beren gauzak erabakitzeko, libreki erabakitzeko duten eskubidea. Eta orain ematen du, erabaki behar dena dela askatasuna, osea, pixkat farragosoa da, ez? Baina, ulertzea ez esan nahi dudan? Edo ez naiz igual onki esplikatzen ari. Hau da, erabakitzeko eskubidea izateko, libre izan behar gara. Libre izateko, okupazio erregimena, gure mugetatik barrura sartu diren nazioarteko legediak urratuz, modu ilegitimo batean, eta hori aitortua dago, urratuz ona sartu diren estatu okupatzaile horiek aldegin beharko lukete gure lurraldetatik. Orduan, libre izango ginateke eta libre horretan erabaki ahalko genituzke gure gauzak. Bai, hau da, hemen erreferendum bat egin beharko balitz, nolabait esan, mundu mailako aitortza bat errekonozitzeko Euskal Herria dela eta ez beste zer eta bar, lehenago okupazio erregimena altxatu beharko litzateke hemendik eta orduan libre litzateke, nolabait esan, eta orduan, bai, claro, ze herrik borrokatzen du bere askatasunaren kontra. Ulertzen da? Baina, claro, herri kolonizatu batean, non adibidez Lapurdin imaginatu orain zenbat frantses etortzen ari diren bizitzera. Osea, okupazio erregimen batean, gero bat hor kolonizazioa, gero bat hor asimilazioa, eta hor demografiaren modifikazio kanpaina ikaragarriak egiten dira. Espainolek hemen egin dituzte, handiak, eta orain igual hor nabarmenagoa da, hemen ere izaten ari da, eta hor demografia aldaketa bortitz eta inkontrolatu horren hori onartuko dugu, eta horren dena joango gara bozkatzera, aber hori Frantzia den Euskal Herria den, hori abertz absurdu klase da hori, ulertzen da, hori horrela balitz, autodeterminazio eskubidea hori balitz, aski luke Txinak edozein herrin baditu, eta jazta, dena, txino guztiak doaz, eta jazta, norena da etxea, bozka dezagun, jazta, txinoena. A ber, irri ematekoa da, baina, nahiko tragikoa da, ez da. Horan, autodeterminazio eskubidearen aldarrikapenak berak erakusten du imperialismo delitu badagola, hau da, herri batek aktibatzen duenean bere autodeterminazio eskubidea senez bada ere, edo intuizioz bada ere, edo modu oker batean planteatuta ere esaten duenean, ez guri autodeterminazioa dagokigu, ari gara implizituki esaten hemen imperialismo urraketa dagola. Ze, eskubideak zergatik formulatzen dira? Eskubide horien urraketa egon daitekelako. Ez? Zergatik dago arautua, norbait bestearen etxean sartzen bada, ez daki, joan daiteke, esan dut, zergatik formulatzen ditugu eskubideak edo zein motatakoak dagoelako aukera
eskubide hori urratua izateko, ez? Orduan, formulatzen da, hemen honek dauka arrazoia, ez dakit nola esan. Orduan, autodeterminazioak azpian beti dauka imperialismoa. Herri batek aktibatzen duenean autodeterminazio eskubidea tekla, da, hemen delitu bat dago, imperialismo delitu bat, ez? Orduan, autodeterminazioa hemen aipatzen da, beraz imperialismoa dago, ez? Eta imperialismoa dagoelako autodeterminazioa dagokigu. Eta horrek esan nahi duena da, kanpora okupazio indarrak, okupazio aparatua, hori da esan nahi duena. Hori egin dezakegu guk? Ez. Armak dituzte, gehiago dira, boterea dute, momentuz hori ezin dugu egin, momentuz ezin dugu egin. Baina, zer egin dezakegu horren aurrean? Bueno, hori, bale, zuek zarete, rekonozitzen zaituztet, osea, ez dut zilegizatuko zure ideologia, zure aparatu politikoa, zure aparatu ekonomikoa albaldin bada, ez? Antolatu beharko litzateke desobedientzia, antolatu beharko litzateke erresistentzia mugimendua, ez? Herri txikia gara eta ezin gara beraien kontra borrokatu, beraiek oso indartsuak diren gauzetan. Baina gauz askotan egiten aldiegu erresistentzia, eta gainera erresistentzia da oso gauza naturala, hau da, zu nahi nauzu asimilatu, zurera ekarri, naturalki, hori bizitzaren beste esparru askotan, harremanetan, asko garbi ikusten da, zuk egiten duzu erresistentzia, ez? Indarra egiten duzu, indarra egitea da, ez utzi asimilatzen, ez? Eta orain, lehenengo gauza da, ez, zu hemen zaude ilegitimoki. Bani munduari erakutsi behar diot, zu zaudela hemen ilegitimoki. Orain, ez dut zilegizatuko zure erakunderik, ez dut zilegizatuko, hori posible da 100%? Ez. Sistemak eginak gaude posible ez izateko 100% sistematik kanpo bizi. Noski, denak gaude ordainduta. Espainiagatik edo Frantziagatik, ez da posible, erabat, hortik kanpo bizitzea, ez? Eta denak, baina behintzat jartezagun erresistentzia pixka bat, eta behintzat ideologikoa alegia, ez? Baina, nik uste dut, hain gaude eroso, hain gaude gustora, non ikusi ere ez dugu egiten hori. Baina zorionez euskarak emate izkigu. Sintomak, gaizke gaude, ari zaitemen, zera apaltzen. Bueno, isilduko naiz.